garrantzitsuen inguruan bildu geha, eta hortarako Miren Urkiolak aurkezpen egingo dizuet. Txalo bera. Badirudi, ohikoa bilakatuko dela Euskal Herriko kirolariok abenduan elkartzea. Ia zala izan zen, eta iazkoaren ondorioz, harremanetan sakondu eta zenbait ondoriotara heldu gara. Funtsean esan da, egungo egoera orokor honen aurrean, elkartzeko eta elkarren beharrak partekatzeko beharra sentitu dugu. Euskal Herritar sentimendua dugun kirolariok batera aritzea da lortu nahi duguna. Elkarren babesean, elkar ulertuaz, bide berriak landu eta aukera berriak zabaltzeko. Euskal Herria aintzat hartu eta sentimendu horri uko egin gabe kirola egin ahal izatea lortu nahi dugu, ez besterik. Denborarekin etorriko dira zehaztasunak, baina hasteko aipatutako ideia nagusi hauekin ados gauden euskal kirolariok norabide berean arraun egiten hastea pauso handia litzateke. Euskal Herriko kirol mundua osatu eta aipatu oinarriekin bat egiten dugun norbanako guztion artean. Izan amateur edo profesional, izan osasun jardueratan edo goi errendimenduan, izan neska edo mutil, izan gazte, heldu ala zahar. Gaur hemen gauden euskal kirolariok, eta bertan egoterik izan ez dutelako atxikimendu bidez adierazi duten beste askok, jarraian dauden hiru ideia nagusiekin bat egiten dugula adierazi nahi dugu. Bat, kirola egitean Euskal Herria aintzat hartuaz, Euskal Herritar gisara aritzeko aukera izatea lortu nahi dugu. Bi, nazioartean, bakarka edo taldeka, gaur herria, Euskal Herria, ofizialki ordezkatuaz parte hartzeko aukera izatea lortu nahi dugu. Eta hirugarrena. Honetarako, 7 euskal lurraldeetako kirolariok barne bilduko gaituen tresna baten beharra aitortu eta hau sortzen saiatzeko gure borondatea azaltzen dugu. Beraz, Euskal Herri osoari zera adierazi nahi diogu. Aurrez aipatu ideiekin bat egiten dugun kirolariok bildu, indarrak metatu eta elkarrekin bide berri bat hastera goaz. Bide honen lehenengo mugarria datorren abenduaren 27an izango da. Donostiako Belodromoan antolatuko dugun Kirola Herria deitu diogun ekitaldia. Beraz, euskal jendarteari dei egiten diogu. Abenduaren 27an, arratsaldeko 5:00 Donostiako Belodromora saltzeko. Zuzenean, ibilbide honen hasieraren parte izan dadin. Bertan gozatuz eta ospatuz bat egingo dugu. Ari gera eta egin egingo dugu. Mila esker Miren, eta mila esker honea etorri zazten kirolari guztiak. Bide batez ere web horri bat aurkeztu nahi dizuegu, euskalherrikokirolari.org web horri hortan topatuko bai dezue informazio guztia. Agerraldi guztiena, abenduan 27ko egitarauan zehazpenak, eta baita ere atxikimendu zerrenda. Oraingoz behintzat, 1200 gorako atxikimendua dagoen zerrendan. Egitura osatu gabe dago oraindik, beraz gogoratu 27an egitura horren lehenengo harria jarriko deula eta denok nola ez gonbidatuta zaudete. Mila esker.